Proiektua komiki bat da, komiki labur bat, 20 orrialdetakoa, lehen mundu gerrak iparraldean edo Euskal Herrian oro har eduki zuen eraginari buruz. Iruditzen zait gertakari hau hegoaldean ez dela batere ezaguna eta iparraldean ezagunagoa bada ere, iruditzen zait frantziar ikuspegitik ikusten dugula edo jaso dugula gertakari hau. Eta uste dut bazegoela beharra dinamika berak dioen bezala guretik sortuak, guretik hausnartzeko eta guretik ikertzeko gertakari hau eta guretik kontatzeko Euskal Herritik, ezta? Eta hortan nabil. Guk Larrune dugu, puntan dugu elkargunea. Eta 4 herritatik 3 proiektuan sartzeko gogoarekin ziren, eta esan genuen zergatik ez gu 4 herrenak. Eta hola pixka Larrunen itzulia bezala egiten dugu gure zeretan. Geografikoki ere importantzia bazuen guretzat. Behatzen dio iparraldekotik, maiz Baiona buruz behira otenga. Hor behiz badu ikus molde bat eskualegi osoai. Behatzen dio elkar, eta hori da interesgarria. Proiektuek ere matia zabaltasun hortan eta 7 probentzien artean. Garrantzia igual hori azpimarratuko nuke ez, ditugun mugak gainditzearen, arlo desberdinetan, eta orduan herriari begira, hor dugun muga kasi psikologikoa gainditzearen garrantzia ez. Komikia eta igual atal bat ez duguna hainbeste ez da ezaguna, niretzat personalki eta deskubrimendu bat izan da. Eta berantzat esperientzia aberasgarria eta guretzat ere bai, berak aipatzen zidan ez. Honelako estudiorik lan egiteko ez dut izan ez. Udaletxe batetako osoko bilkura, berarentzat ohore bat, eta guretzat ere bai, bera gure artean egotea.